Duela 15 urte etorri nintzen Euskal Herrira bizitzen, eta noski nire buruari esan nion euskara ikasi behar nuela. Umeek aitarekin beti euskaraz hitz egiten dute, baina beste aldetik Taiwanen erabiltzen diren hizkuntzak ikasteari ere oso garrantzitsua deritzot. Beraz, txinera eta bizkar bat Taiwanera irakatsi dizkien umei eta hitz egiten ditugu. Nire amak ez daki euskaraz, aitak ere ez, baina erabaki zuten guk jakitea, eta nik uste dut egin zutela Euskal Herrian bizi garelako, eta ezin da Euskal Herrian bizi 100% euskaraz ez badakizu. Nire familian egia esan euskarak oso leku berezia du. Nire amarekin ez dut egiten, nire nebarrebekin bai, eta nire gaur egungo familian, nire senar eta alabarekin euskaraz bizi naiz. Gaur egun Euskal Herrian hizkuntzari dagokionez, ume bati eskaini altzaion honena, gutxienez elebiduna izatea da. Guraso moduan, nork ez du bere seme alabentzat honena nahi. Nire familian badala euskara, txikitsuenek ez dakitzen ulertuko da ben, baina euskara zite dutze. Eskertu barotzu dela nire amari, nire janekitaian, Durangon biziko ninean, berak euskaraz ikasi zeuela, edo ikasi ebala, ni ikastolan sartzeko. Eta horri esker, nil naiz euskaldun zarra naz. Nire bizitzako jendeak euskaraz edo beste hizkuntza guztietan mintzatzea, gimnasia elastikoa dalako eta komunikatzeko baliabide bat dalako. Sé que es positivo para mí a nivel laboral, a nivel familiar, con mis hijas, el día de mañana poder ayudarlas a hacer los deberes y poder relacionarme en euskera. En el municipio también cada vez son más los aitas y las amachus que hablan euskera, y poder relacionarme yo con ellas en euskera me resulta algo muy positivo, cara a ejemplo para mis hijos. Es algo que nos gusta a todos, lo que transmite el euskera o lo que para nosotros transmite el euskera. Zaitez Irlandara naiz, eta orain dela 150 urte hona etorri nintzen bizitzera. Gaur egun nire andre dena, euskalduna eta euskaltzale, eta gainera bere familia osoa euskaltzale izan zen. Beraz, ez da nahi errezu. Aldorantziz izango zen, zaila izango zen, ez euskara ikastea. Euskari esker, giltza hori esker, hainbat ate zabaldu ditu, eta bada beste zerbait ezautzeko Euskal Herrian.